Bueno, ariketa honetan idatzi behar dituzu. Erro eran dauden adierazpenak, berreketa eran. Errotzaile zatikiarra. Zatiki bat ipinita errotzaile batean. Vale? Eta errotzaile zatikiarra daukon adierazpen bat, errodun moduan edo erroketa moduan idaztea. Bueno. Honen oinarria da n erro edozein zenbaki baten edo edozein adierazpen baten n erro edo adierazpen hori bider bat zati n gauza bera da. Beto. Kasu honetan daukagu. Lehenengo kasuan da 3 erro bat gehi 2x ber bost. Bueno. Zer dago erro barruan? Bat gehi 2x ber bost, ez? Bueno, bat bilar 2x bot ataratzen dugu. Vale? Ataratzen dugu eta idazten dugu parentesis baten barruan. Vale? Idazten dugu parentesis baten barruan. Eta orain errotzaile 3 doa izendatzaile batean berretzaile moduan ipintzera. Orduan da, hemen bat zati 3 ipine behar dugu hemen goian. Vale? Ego hemen, txikia, bat zati 3 ipineko tolanik. Vale? Beraz, hause berretzailean ipintzen dugu. 3 hau da errotzailean dagoena. Eta gero, barruko guztia ipintzen dugu parentesi barruan. Vale? Vale. Beste honetan, prozeso bardina. Batken kanpuan dago, beraz. Batken itxi behar dugu kanpuan. Vale? Orain, erro barruan dagoena kanporatzen dugu. Idazten dugu parentesi tartean. Vale? Eta hasieran bat ken ipintzen dugu. Vale? Orain, errotzaile hau ipini behar da berretzaile eren hemen. Zelan? Bateren. Hau berriro kopia eta kokatzen dugu hemen. Ber bateren. Berbi hau xaren adenez bakarrik ez da jartzen hemen goian. Egongo bazan 3x osorik berbi, 3 ere, hau da, barruko guztia berredura baten barruan badago, berretzailea hemen goian ipiniko genuke. Begira. Egiten batu, emerko gano ametikona, kasunetan aldrebez, x kuadro hau da barruko guztiaren berredura. Ber 3 hau da barruko guztiaren berredura. Beraz, erro barruan dagoena parentesia atarako genuke kanpora, batken 3x, eta 3 hau berretzaile ipintzen dugu, eta ber bost, zati bost ipini. Vale? Azken finan, zer gertatzen da? Bi hau, hemen dagoen bia, danena izango bazan, eukiko nuke, 3x, dana berbi, eta gero, dana bat eren. Berretzaileak bidertzen direnez, geratzen da berbi eren. Geratuko zan, kasu honetan ezin da. Berbi, dalako bakarrik xarena. Aldrebez, daukagu berredura bat, xa dago ber bi eren. Beraz, erroa, ipini behar dugun erroa, izendatzailea bost denez da bost erro. Vale? Eta barruan, egongo da bakarrik, berretzailea, hau, noren berretzailea dan, hori ipintzen dugu bakarrik erro barruan. Kasu honetan berretzailea xarena denez, erro barruan ipintzen dugu xa bakarrik. Errotzaile moduan izendatzailea eta barruan berretzen zenbakitzailea. Bi, hemen barruan berretzen. Beste hau, ber 3 bosten. Bueno, bakigu, bost erro izango dela errotzailea, hemengo errotzailea izango da izendatzailea bost. Zeinen berretzaile da hau? Batken 3xarena. Beraz, batken 3x erro barruan. Ber 3 hau, 3 bosten, 3 orgoian dagoena, barruko berreduraren berretzaile ipin behar dugu. Eta izendatzailea berretzaile. Errotzaile, barkatu. Espero honekin ulertzea.